Ameriketako Estatu Batuetan gaude, askatasunen eta aukeren lurraldea. Hainbat euskaldun ere erakarri ditu amets amerikarrak. Amets hori orain Donald Trumpek berreskuratu nahi du, herrialdeak dituen 325 milioi amerikarrentzat. Eta armak berriz, 310 milioi dira. Biztanle bakoitzeko ia arma bat dago Ameriketako Estatu Batuetan. Eta munduan dauden armen ia erdia, Estatu Batuarren eskuetan dago. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Yeah, this is America. Guns in my area. I got the strap. Duela 200 urte baino gehiago, 1781etik konstituzioak jasotako oinarrizko eskubidea da armak izateko eskubidea. Badirudi baina, inoizko oposiziorik handiena antolatzen hasia dela arma libreen aurka Estatu Batuetan. Otsailean, zuen semearentzako aukeratutako fama oneko eskola hortan, institutu hortan, ikasle hoi batek 17 lagun hil zituen. Bai. Holako zerbait espero zitekeen? Ez. Pentsatu duzu inoiz armaren bat erosteko aukeran? Ez da pentsau ez to sentidu beharripez. Mochila antibalas, las venden. Si eso me da, así sea 1% más de probabilidad de que mi hijo no muera, yo voy a comprar el bulto antibalas. Qué tristeza, un niño de 6 años con mochila antibalas. A lo mejor una persona en estas mesas, yo no sé, puede tener una pistola en su coche. Explíqueme usted por qué hace falta en una reunión como esta tener un arma aquí. Vaya, ¿estamos bajo peligro de alguien? ¿Cómo? ¿La lleva sobre él? Ah, pues tengo que ir a verlo. Gracias por decírmelo, porque en media hora me voy de aquí. Edozeinek erosile hemen arma bat. Okay, how many shootings is enough? Ongi etorri Univision telebista katearen erredakzio nagusira, Miami hirian. Gure gidaria bertako kazetari Ricardo Aranbarri euskalduna da. Caracasen jaioa. 4 urte zituela gurasoek Gernikara itzultzea erabaki zuten, baina 13 urterekin Ricardo Ameriketara bueltatu eta unibertsitatea Estatu Batuetan egin zuen. Kazetari multisaritua da Aranbarri, baditu Emmy sari nagusi bat eta beste 5 Emmy kategoria desberdinetan. Iritziak ere baditu noski armen ugaltze eta erabileraren inguruan. Bueno, Ricardo, etorri gara ona ikastera. Ez garelako egunero egoten Emmy bat duen kazetari batekin. Ba, hori bierra da eta satisfazio itzela. Da hori Emmy iruazin hauen erreportaje bategaz Chicagon eta Puerto Ricon. Sari asko dituen kazetaria izateaz gain, seguruenik ikusle eta audientzia gehien duen euskal kazetaria zara. Zer egin behar dugu guk audientzia igotzeko? Etorri Amerikara. Edo, bai, hemen jentako ez duzu topako asko euskara etxen deuenak, baina... Hemen amets Amerikarra topatuko dugu? Guztu bai etx, bai. Ondo bizitzen da, Baina beti deko zu streizekan euskain, da horregatxe ni urtien baten edo berritzen jutenaz. Ara, lehenengo ondo jaten, da ganera ama eta etxe ikusten be bai. Zer eman dizute Ameriketako Estatu Batuek? Emondoztie, bizimodue, seguridadi, hemen ondo irubazten da. Eta nik beti ezaten dut, ni euskaldunenaz, española, geopolitikamente, venezolano, zehan jasona zen, baina amerikanue, nahi duteloak. Bai. Neuko escogidu amerikano. Europatik etorrita, oso deigarria egiten zaigu Amerikarrek duten armekiko duten zaletasuna. Hainbesterako da?
armak amendekie protegituko zure etxie, zeu derechoak, eta gobernun kontrol bai. Hori mentalidadi hemen dau, amarrate. Eta nondik uste duzu datorrela armen ohitura hori? Hori dator, ze Estatu Batuako independentzia logratu zen, ze jentik eukibaloko armak. Eta horregaitzi konstituzioen dau hori derecho, eukitzeko armak, eta hori defendidu etxen dugu hemen, ez dugu zuiderik. Nibe bai. Nik ez dekot armak, baina nirentzako importantia da konstituzioa. Esaten duzunean, konstituzioa errespetatzen duzula, ze artikuluri buruz ari zara? Danak. Armei buruzkoa ere bai? Bai. Naiz eta duela 200 urtekoa izan? Bai. Ez da zahartuta gelditu? Nirentzako ez. Baina, usten duzuzuk, por ejemplo, oin Venezuelan jentik eukibaneke armak holan ikango zela, hori da hemen esaten deuena. Guk arma dekogu gure derechoak defenditutuko. Gobernun kontran, zer pasazan lehen Inglaterra izan zan gobernua, damengarria zien Inglaterran kontran, baina zergaitzik, ze jentik eukiban armak. Orduan, konstituzioarekin bat baldin bazatoz, ez duzu Estatu Batuetan armen inguruko arazorik ikusten? Nik ez. Esango dugu bai, problemi badau. Ezin duzu esan ez dauela problemi. Problemi da nok usatzen dugu horrek armak. Eta armarik gabe litzateke arazoa konponduko? Bai, hori egize da. Baina esan hau niri armak enduteko. Nor zara zu niri ezateko armak ezin dutela auki. Hori esango dutxo. Al saber la noticia, los aterrados padres acudieron a los alrededores de este centro de estudios para saber de sus hijos y nuestro colega Ricardo Arambari está junto a ellos en el lugar donde fueron concentrados. Así es, vamos contigo, Ricardo, adelante. Sí, ¿qué tal? Muchas gracias. Hay realmente momentos de un poco de desesperación aquí entre estos padres que están esperando a la policía. Los tiene detenidos aquí, no los deja ir hacia la escuela. Vamos a ver qué está pasando. Señora, ¿les han dicho algo de qué está pasando? No sé nada todavía. No les han dicho nada. O sea, ¿cuántos hijos tiene en la escuela? 2. Nola gogoratzen duzu zuk parlaneko sarraskia? Zuk kazetari moduan egon zinen, albistea kontatu zenuen, nola gogoratzen duzu zuk egun beltzura? Hori zan, hemen ezaten guna Dia de los Enamorados. Da gogoraten naz, ni egona zen Andriegaz telefonuan, berba politxik ezatenetan, da orduan esan duzten, corre para Parkland. Tiroteo. Da, juna zen aran bideti, baina ondino ez egun jakin zematildien eta horrega, da gero jakingo zen da morroi atrapa deola eta 17 13 mutil eta maestro iruk. Eta marka etxen dutxu horik. Baina zer esango zen orduan momentuan, hemen egon gora, azte bi geru, segitzen hau, eta gero nun izango da bestia. Eta gero beste leko baten. Ze holanik izen da oinarte. Baina horregaitzi Parklanek mutilek, estudiantiak, gogorra indeue. Eta presio asko ipini deue. Da horregaitzi ikusten dut, horrek presiñoek bide ondoti doiela. Vamos a continuar aquí con otros padres. A ver si nos deja pasar la policía aquí un momento. Thank you. Thank you. Ok, bueno, como pueden ver la situación de muchos padres que están aquí esperando a ver si tienen información de sus familiares. Etorri ginen Parklanda bizitza etorri ginen eskola onak ikuselako. Osa, semigaitxik. Otsailean, zuen semearentzako aukeratutako fama oneko eskola hortan, institutu hortan, ikasle hoi batek 17 lagun hil zituen. Bai. Holako zerbait espero zitekeen? Ez. Bai, hori guri burun etorri bez. Etorri ginen ona eskola gaitxik. Miantzako eskola gaitxik, da hori pasiti hemen, bastante gogorra.
Parkland herrian gaude, Floridan. Gure atzean den eraikina institutua da, Marjorie Stoneman Douglas izenekoa. Otsailaren 14ean San Valentin egunarekin 19 urteko ikasle ohi Nikola Cruz gazteak 17 lagun, bertako 14 ikasle eta 3 langile tiroz hil zituen 6 minututan. Institutuko ikasleen artean zegoen eta badago egun ere Ricardo Arriaga markinarraren semea. Bang, bang, he shot me down, bang, bang, I hit the ground, bang, bang, that awful sound, bang, bang, my baby shot me down. Eta esan izan egun hona, zu zela pasatu zuen bat, zu seme alaba edeko zu ametik. Semi dago da benek. Semi edeko zu amen. Bai. Eta zer pasazan, zure burutik zen egon zen pasaten hor momentuan. Bueno, gu ginen biherrin, Andri de Bishok, American Express etxo biherra. Da, hasi zen, roinien nauen, da deitxu, beste guraso batek deitxu izten. Da hartu nagoen, da, bueno, oinien hartzak, gero deitxuko zen, da gero beste batek. Da gero beste, iru bata beste jatzen ditu, ai, hemen soza pasten da. Ja. Da hartu nagoen telefono de esan, oye, que hay un active shooter, ¿no? Que está en la escuela. Joder. Ai, la leche, que ponga las noticias, zeusten. Bai, Ikusi nagoen, da telebizioen orduntxe ja umik aringan eguzan, kanpora urtan. Bai. Da guk banan, ikusi genuen tekstin, Dani urten dago, hau bestik urten dago, da gure semi falta. Baina eso son jakin nun dagoen edo, ezebez? Ezebez. Los padres, la queja principal en estos momentos es que no tienen mucha información, excepto aquella señora que nos dijo que ya se sentía un poco más calmada con lo que está pasando. Por ahora eso es todo lo que tenemos, vamos a regresar con ustedes y mantenerlos informados. Kontatuko diguzu nola bizi zenuen egun hura? Bai. Andri Tebixok onginen biherrin geuzan, eta deitxusten lagun batzuk hasi jaten deitzen. Ezausten, que hay un tirador active shooter hemen ezatutzena, ezta eskolan dagoela, da ume batzuk hil zitsuela. Aiba, deitxu notzen Andrea eta esan zen bengako izan derrepentez, hemen aberso Julen zelan dauen. Eta bidinkatu zela, notizia epinien duzen, da kuentik gora, iru dauzela hilde, lau dauzela hilde, gero 8 dauzela hilde, gero eta geixa. Da gu beste genuen, aiba, gure semi be, gure semi. Gero esate ben, que ha entrau en el edificio de los freshmen, beratzigarren kursuko, da gure semi beratzigarren kursun da. Urratu ginen aldan eta geixen, da handi polizia gatuzkun, da ezauzkun, hemen itxetxiko. Da gero, banaka, umik urtete ben, edo nire tekstin ikusten hauan, zelan, hau Dani agertu dela, beste mutila agertu dela, beren Julenen futboleko lagunek agertu dile, banan. Da Julen falta zen. Da, polizia preguntan, geixen dudauzen, da goentzut dudauzen, gero, bueno, 12 dauzela hilde gero, urrengo 15 dauzela hilde, da Julen falta. Ordu tenguru falta. Andrea ziaten negarrez, bastante txarto pantauzen gauzi. Gero polizia zauzkuen, juteko Marriott, hemen hotel bata aitzek, gurasuk, umi oinuk espada beto pau, ara juteko. Da hori zauzkueni, ja, pentsau genuen, adios, untxe, edo seguramente hilda, edo tiru motze, edo ospitzalarun da bat edo besti, hilde olekela. Orduan ja, pentsau genuen, kasi 100% hilde huela. Da, handi gerotxua, beren lagun batek erretratua tata bildu eitzen, beran amai, da beran amak neuri bildu, erretratu Julen kampu neuela, orduntxe urten dauela. Da orduntxe leo, pentsatzen du, benetaz hilde huela. 2 ordu pasatzen dituzten, pentsatzen Julen hilda egotzitokela. 2 ordu horiek ez dituzu inoiz ahaztuko? Ez, horrek ez. Momentu txarra, aldan eitxo jo, horren kontu izteu berbaitzen, edo berbaikitzi eitxeu, baina, bera esatuzte, tiru eta entzute zuela, pau, tiruka, da umik garrazike. Osea, que hori handauke, burundeuke, niztainik. Baina, berez da ondo bola. Horre, listie hil zinenak. Hemen dauz izenak, da. Berton. Gozen ikusten. Peter Wang, hause, neu bizinazen urbanizazioek, hause bizita, Peter Wang. Bai. Horren zure semiek ezetzen baina haunek. Bai, hau bai, da beste Alisa nun da. Martin Duque, Alisa, hau futbolisti. Hau ikusi, martitzinen onginen ikusten, futbola joatzen. Horren honi hilben. Ikastetxe aldatzeko aukeran pentsatu duzu, Ez. Ez da pasatu ere burutik? Ez da pasatu. Baina, ez da pasatu, ez. Baina,
Eta zuri, modu pertsonalean, nola eragin dizu Parklaneko tiroketa hark? Niri emotozte ameseti egune surreal, ezta? Izango balitza, lez. Como que son, hemen ez zireke pasau, ezta? Zireke pasau, da, egun atzenin, guk semi bizi da, eta guk bizi modu aurra, ezta? Segide dutxe, baina ikustu nik, ama, edo beste haitxe, horren hildi jakona haitxen eta ama, no hay paso de hoja. No? Da horre sartu di asko, ja politika kontu, cambio de ley ez da asko, indizta. Baina, ni nauk, algo da astu, da bakit eskolan institutun kanbixu asko ongo dine, ez da, zelan estudianti nundi sartu lekeen, zelako motxilioki lekeen, da zelako gauzo asko kanbixuko di, zema polizia dago izan zaintzien, da hola, baina, ni pestote, oin be, Parkalanak baino eskoli zeure gehiago dagoena, ez da. Lehenengo tipo nase torri gine hausia etxik, da hau pasaleke, hoien dia, enonun. Pastek modun da. Da ba. Naitxe beste legoetak jonde ez da una izen, ez da la pasauko, ez da. Hemen pasau, da. Gu de momento bertuan ondo gaz. Zuen erredakzioan, beste erredakzioaren batean automodeloei buruz hitz egin daitekeen moduan, arma modeloei buruz eztabaidatzen da, nik hau daukat, beste honek beste hau daukat. Bai, por ejemplo, Roberto, nire lagunek lehenunin esatuzte, oin erosi dut Magnum 357. Da emongo zue bai boteteko tiruk, eta holanik azitzen die konparaten bat bestigaz, eta bai, da, hemen ganer asko deki permisu armakin ibiltziko. Hemen Floridan, nire lagune bai, hori beti dabil armiagaz. Hauna barrura ezin da ekarri. Baina kalien badabil, armiagaz dabil. Eta beste estatuta bazoiez Ohiora edo beste batxura, kanpoen euki duzu. Normal. Bai, antxineko oesteko moduen. Hobi modura, tiro batzuk botatzera zoazenean, Hobi modura, bai. Zer sentitzen da? Nien naiz, sekula joan. Ez? Jo, nik beti egin dut armakin. Kazan, bai, Venezuelan bizinatzen egin, bai, pistolakin edo eskopetigaz, rifli, bai, beti. Eta, zer sentitzen da? Normal. Dispara, pum, jodot, bai. Edo falla dut, edo zer. Amerikar gizartearen radiografia egingo diguzu? Askotan holanik dauz. Ez dugu gure ikusi beste alternatibak, eurena baino bakar. Da, hori beti izen da Amerika, Ze Amerika beti egin dugu gauzak eure gure dugu modun. Hemen ez dugu zaten kilometroak, milak, pixueme bai ez dugu zaten kiloak, librak. Baina ez dugu kanbisa bengo hori. Gizarte honekin identifikatuta sentitzen zara, edo batzutan lekuz kanpo sentitzen zara? Batzutan ez, nibe kanpotek nator, baina respeta etxen dut dana hemen. Orduan identifikatzen azke asko baz. Desberdin edia. Gure aldin oso desberdin da gizarte amerikanu, askoz be individualisti haue, familiarteko relazioia igulestotze nik esango horren besteko importantzia emotetzenik. Baina gero bebai, bastante gizarte zabala da. Naiz eta ikusi askotan bai gule emigranteek indaztizela hori, baina hori guzurre da. Nik ez sentidu hemen zon batek kanpotin atorrelako txartu ez dela, edo besti bastante eskuzabal hartu nahi txuela sentitu izot. Ni Ibon Aldazabal naz, berritxuarra, 31 urte, eta oindala 8 urte, 2010an aukeri eukineban, hona etorri, eta zestalari profesional modun, jokatzen etorteko, eta hemen jarraitzeot.
Estatu Batuetan dagoen armen kultura ulertzera etorri gara, ez? Edo, bueno, horren atzean dagoena ikustera etorri gara. Zuk gertutik ikusi dituzu, armak izan dituzu inguruan? Hasieran adibidez, da gauza bai txokau itxetzune. Ostras, zetako bide honek pistolie kalien gauza normal bat etxeko, edo hori ez, txokau itxena hasiera baten. Gero, oitxutxe zara, gizartin ikustxezu danien armen gizarte bada, armak danien dauz, eta azken baten oitxutxe zara euren holan dala, armi ibiltxia normala dala, ez daukela, arek armi daukelako zozerrengo da bela, edo ez duzu pentsetan, ez duzu amena zaute sentitzen, edo hori, eta behin gero, ikustezu, gizarteko beste parte bat dala, eta berantzako arma ibiltxia dala, banitzako etxeko giltzek ibiltxia beste. Osa, azken baten, eurentzako armi eukitxi, patriotismoan simbolo bat moduen hartzen da asko. Ni, por ejemplo, ni no erosta, baina neu erosi arma bat, zelan esan duzu lehen, zelan egon berretan. Ni jutena denda bata, pawn shop edo arma saltzutxuen leko bata, karneta neurie. Zure karnea konduzir erakostuzu, amerikanu basa, edo amerikanu edo residenti, $5 o 6 o lo que sea, zuk pagetozu, eta espaukuzu, hemen da titulo bat esan da, Concealed Weapon License, dala, etxozu kurso bat, eta zuk ekuzu permiso bat, hori harren... Kursu gine bietori? Ba, eitzen bozu, zuk hori eskopeti doztuzu momentu, bertan momentu mototzue. Eta gero ibili zenke gainin pistoli bada, eskopeti bada, kotxu, kalinbe bai ibili zenke. Espaukuzu hori espaukuzu, esatutzue, 5 egun retenido itzen dabe hori eitzotzue antecedentes penales, behitzen dabe zure rekorra, espaukuzu izuez, 5 egun, handin 5. Zenbat eukio dozuz? Neixun beste. Armak erosteko aukera burutik pasa espazaio ere, Ibonek erakutsi digu ze erraza den arma bat lortzea Estatu Batuetan. Larunbata da gaur, arma azoka batera etorri gara. Ez gu bakarrik, familia osoak daude hemen. Holako azokak asteburuko plana dira familia askorentzat. Ia astebururo antolatzen direlako. Gerra egiteko materiala prezio honean. Hemen daukaz nik, bitxo. 1, 2, 3, 4. Honek, zuk egizenke 4, 5, 8 zeun eizun beste. Eskopeta. Kargaute da, kontuz, hau eda. Honek, lehen behitxutuz. Iakitzu da, bueno. Eskargaute da. Honek moduko eskopetak, guk honek kasan ibiltxoz, ezta? Baina honek eskopeta eukitxilez, zuk eukizenkez, como afizion, pitolak. Pentsatu duzu inoiz, armaren bat erosteko aukeran? Ez da pentsau ez to sentidu beharripez, ez na sekulo inseguro sentidu gizarte honetan, eta ez dut uste sekulo eukikotenik armarik hemen. Eskopeti baukuzu etxin, eta nik gabaz ikustemot, nik ez dakit eukiko neuken hori, tipo bati tietzeko, baina Amerikanuk deuken mentalidadi da, hori uretako motorra, tipo bat orosta, nik hau, hartu eskopeti, sartu kartutxo bi, da nik junik etxe aurrera, da nik jaurti nuke ze osten dabil, neure propiedadin dauen gauza bat. Ulertzeot, bai jente asko familixi daukenak eta azken baten delikuentzia asko da, bai sentitzen dau gizarte, izango zute, famili bateko haitxe batek inseguritate hori. Orduan, berak sentitzen dau, hori arma berantzako beharrezkoa dela, beran familixi protegitzeko. Eta hemen, zure etxean, sartuko balitz norbait pistola batekin zer egingo zenuke? Ez dait, eskopeti bauket, baina... Ez dait. Ez dut pentsau, etxi, ondo armaute da, alarmakin da, baina alanda guzti bat emaz sartuko altzake. Eskopetan bila joango zinateke? Ja. Maxe. Uztailak 4 Ameriketako Estatu Batuetan ofizialki independentziaren eguna. Bada jaiegun federala, estatu guztietan dute festa. 1776an lortutako independentzia ospatu eta amerikartasunari gorazarre egiteko eguna. Ikusten ari zaretenez, armak ere Amerikarren DNA-an daude. This land is your land. This
This land is my land. From California, well, to the New York Island. From the Redwood Forest to the Gulf Stream waters. I tell you, this land was made for you and me. As I went walking down that ribbon of a highway. Eta zer egiten dute hemengoek Independence Day delakoa ospatzeko? Desfileak, eta dakizuenez, askok eta askok barbakoa galantak ere bai. Gu ere gonbidatu gaituzte barbakio horietariko batera. Zatozte gure. Now I saw below me that golden valley, and I said, this land was made for you and me. As I was walking. A lo mejor una persona en estas mesas, yo no sé, puede tener una pistola en su coche. Eso puede ser, y tiene el derecho porque tiene licencia y lo tiene en el coche. Yo no sé de nadie, pero puede ser. You know, it said nothing, so it must be that side was made for you and me. ¿Cómo? ¿La lleva sobre él? Ah, pues tengo que ir a verlo. No, pero gracias por decírmelo, porque en media hora me voy de aquí. No lo sabía. Interesante. Explíqueme usted por qué hace falta en una reunión como esta tener un arma aquí. Vaya, ¿estamos bajo peligro de alguien? One bright sunny morning, well, in the shadow of the steeple, down by the well. Me parece un poco raro en una fiesta de amigos tener arma encima. Eso sí, eso me parece rarísimo. No lo esperaba, pero será una persona que no conozco muy bien. Vamos a suponer si esa persona se toma un par de botellas de vino y hay una discusión que pueda pasar. Was made for you and me. This land is your land. ¿En este momento está portando un arma? Sí. ¿Nos puede enseñar? No. No es conveniente. Esa es una de las cosas que siempre les recomiendo a las personas. No exhibir el arma, no enseñar el arma, no decir que está armado. Es sumamente, y sobre todo, proteger el arma. Porque lo más malo que me podría, para mí, ser que me robaran el arma. Es decir, uno tiene que estar conciencia que no caiga en manos del enemigo, de ladrones, y sobre todo, que no vaya a caer en manos de un pequeño. Pienso que tenemos que tener la misma oportunidad que tienen los bandidos, asesinos, violadores, de poder defenderse uno con las mismas armas que tienen ellos. Was made for you and me. This land is your land. This land is my land. From Riverside, California, to the Staten Island, well on down to Augusta, Georgia. Don't forget to say Philadelphia. We moved on down to Mississippi.
institutuan izandako tiroketaren ostean, esango zenuke beldur gehiagokin bizi zarela? Guk, ala berak. Bildurre ez, baina esan zut, oin lehen hau baina urtik ez gendun eitzen, oin jute zaren leku daneta, ni bentzet, ja, salida emergitzen nun dauen. Ja, lehenen hau eitzen hori, oin beti. Da, jarri be, salida nun dauen lekun. Da, hartzen maza restaurante batetan baten, beti nun salida nun dauen, ja, hori burun, ja, grabaute, ja, lehen buru etorri betxaten eitzen, oin beti. Amerikarren burutik ez da pasatu ere egiten, armak debekatzea. Debekatzea. Izilik, baina ni etxate sartzen burun, amerikano sartzen txuazenakin, da urte asko da hori ez hemen, da hori sekulo pasolekenik. Debekatu armak kompletamente. Imposible, ez dut ikusten, hori. Eta hori esaten du, bere semearen institutuan tiroketa bizi izan duen aita batek. Bai. Zuen etxean gertatutakoa ez da inflexio puntua izan? Ez. Ez ditu aldaketak ekarriko? Ni pestu egitxi. Pasake, urte asko bizizien hemen, da hone pasabdia zarri. Ni hori guztuaz Columbine, Sandy Hook, hainbeste hondi. Ubik guztuen da, ze handi urrengo urte beta, urte bire, ez da bastan. Arma kontuko lobby superfuerti da. Eta diru asko saltzen honen konture, eta, por ejemplo, ez da izan badien 8.000 persona, ez da itzigur numero, baina pesto lako badile. Urtin hiltzen di arma kontun, baina estuditxeu ez da itzen. La conexión de las armas. Hau izango balitzake una enfermedad, un sida, izango balitzake sería una emergencia. No? Izango balitzake estudios por todos lados, a ver zelako etxen, baina arman kontu da, ez da itzen ez ebe, entonces ez da mobitzen ezer, da ez da mobidu urtitan, deniztot ikusten hau kanbixeko danik. Eta zu eztabaida hortan, armen inguruan sortu den eztabaida hortan, non jarriko zinateke? Ni nahi neuke kontrol gehiagoan deixen, baina totalmente kendu bez, right? Zu neuzu erosi pistola bat, y eso, vale, baina elitzak izan bir pistola de guerra, ez da? O una bazoka, hori ez da, ez zetan izan bir, ez da? Zure iritzi hau, erraz azaldu dezakezu parlaneko beste gurasoen artean? Ez altzun lehen aurtik, batzudaz favore, beste kontra. Badaz batzuk super arma kontrolan edabenak, beste batzudaz ez ondo dauela, deitxik, dago izan legik, enbidile, enforza hobeto, ez da? Hauxeetik ja horren kontu ez dut diskusten. Ikasleen artean badirudi, gehiengoa handi bat parlanen dagoela armen kontra, euren protestak bereziki famatuak egin direlako, eta badirudielako ere parlanen gertatutakoa protestagoek ikusita inflexio puntu bat izan dela. Bai. Oseak, tirotu izan da geixenak gildinek, geixenak izan di noveno kurso, oseak aztik. Baina hor protestan da apurtxute urten dabena di zarrauek, 18 urteko edo, zarrauek, ez da? Bertan eskolan dago izena, baina zarrauek, ja. Bradley gaztea zuekin, Parkland Institutuko ikasle ohia da, eta baita March for Our Lives elkarteko kidea ere. My name is Bradley Thornton. Bradley Thornton naiz, 20 urte ditut. 2016an graduatu nintzen Marjorie Stoneman Douglas High Schoolen eta March for Our Lives ikasle elkarteko antolatzailea naiz. Batipat, armen indarkeria ekiditea dugu helburu. Aurten badirudi arma libreen aurka inoizko oposiziorik handiena antolatzen hasi dela Estatu Batuetan. Aurtengo martxoaren 24ean oso manifestazioa handia egin zen Washington DC hiriburu federalean, March for Our Lives izenpean, martxa gure bizitzen alde alegia, baina baita hitz jokua eginez, martxoa gure bizitzen alde. Beste hiri askotan ere, ehunka milaka manifestari irten ziren kalera, aurrekaririk gabeko protestaldi jendetsuetan, nahikoa da oihukatuz. Ez da institutu batean tiroketa bat dagoen lehenengo aldia Estatu Batuetan. Herrialde hau famatua, tamalez famatua da horregatik, baina zer uste duzu aldatu dela oraingo honetan? Parklanekoa zergatik da ezberdina?
So it's no secret that Jakina da Marjorie Stoneman High School Ameriketako Estatu Batuetako inguru on eta aberats batean dagoela. Jendeak uste zuen hau zela halakorik gerta zitekeen azken tokia. Eta hemen gertatu denean konturatu gara edozein tokitan gerta daitekeela. Eta hori pentsatzea ikaragarria da. Eta erabaki dugu ezin dela berriro gertatu. Washingtonera iritsi zarete, etxe zuriraino iritsi zarete, baina zer lortu duzue orain arte? 100% sure. Erabat seguru nago orain arte lortu diren legeak eraginkorrak izan direla. Arrakasta handia dugu herrietako epaitegietan baita federalean ere. Floridan esate baterako errifle bat erosteko adina 18 urtetik 21 batera igo da. Aurrera pausoa da hori, ez dago lortu nahi dugunetik gertu, baina hala ere urratsa da. Zuen mugimenduaren helburua ez da konstituzioak aitortzen duen armak izateko eskubidearekin bukatzea, zuen helburua ez da armak erabat debekatzea, zergatik? Jendeak bere burua 100% defendatzeko aukera izan behar du. Batzuetan egoerak oso arriskutsuak dira eta beraz, batzuetan armak beharrezkoak dira zure bizitza errespeta dezaten. Edo zelan ere uste dugu arma batzuk ahalik eta arinen hiltzeko edo ahalik eta kalterik handiena eragiteko bakarrik diseinatuta daudela. Uste dugu zibilek ez dutela horrelakorik behar. Jomugan jarri dituzue NRA, erriflearen elkartearen buruzagiak, zergatik? NRAko buruzagiek askotan hautagaien kanpainak babesteko dirua jartzen dute. Beti ere hautagai horiek erabakitzen badute gure kontra modu aktiboan presio egitea zentzuzkoa den arma legedi baten kontra. Oso gazteak zarete eta erriflearen elkartea da elefantea handi bat. Horri aurre egitea ez da erraza izango. Definitely not. Well, Ez da erraza. Zeregin honetan hasi ginenetik ez da erraza izan, ez azkeneko asteetan, ez hilabeteetan. Inoiz baino lo gutxiago egin dugu, baina jende gaztearekin gaudenean eta ikusten dugunean egiten ari diren lana guk ezer eskatu gabe. Horrek ematen dit indarra. Gogorra izango da, baina egindako lanak eta egindako aurrera pausoek erakusten dute benetako aldaketa egin dezakegula. Uste duzu zure alabak edo zure semeak seguruago joan ahal izango direla institutuetara? Baietz esango nuke. Uste dut orain arte pare bat hilabetetan egindako bidea handia izan dela. Behin legealdi erdiko hauteskundeak egiten direnean eta ikusten hasten garenean gazteen komunitatean honek guztiak izan duen eragina, aldaketa handiagoak ikusiko ditugu. Hemen gaude patriota garelako eta bigarren zuzenketa defendatzeko armak izateko eskubidea jasotzen duena gobernuak esan gabe ze arma mota izan dezakegun eta zeinez. Gaizkilek ez dituzte armak erosten indarrean dauden legeengatik eta Amerikarroi armak kentzeko akordioak egiten dituztenean gu babesbar ikusten ari dira. Gazte hauek ez dute ulertzen, AR-15 buruz ari dira, baina ez dira konturatzen gobernuari atzamar bat eman eskero honek esku hartuko duela. Ez du balio gaizkilek AR-15 armarik izan ez dezaten. Armak dituzten Amerikako herritarrak babesbarik usteko balioko du. Horregaitik gaude gaur gu hemen esateko ez hartu gure armarik eta ez esan guri ze arma mota izateko eskubidea dugun. Armen erosketak eta erabilerak gora egin duela esango zenuke? Bai. Azken aldian, azken hilabetetan? Bai, ze tirotuk egoten dizenien bilurrez azitzen da jentigaz. Prohibizio torko da oin, restrikzioak eta jenti zaretzen dugu, erosi arma gehiago. Eta banak bai, gehiago. Eta tiroketen ostean, ez da etortzen horrelako reflexio bat esanez, zerbait gaizki egiten ari gara. Agian ez dugu hainbeste armarik behar. Hori ez, kontrakoa, guztiz kontrakoa dator. Bai. Zer esango ba?
Baina Parlaneko institutuan adibidez, bai ikusi dugu ikasle mugimendu potente bat, bai, armen kontra. Bai, baina esan duten modun, armen kontra ezin zara jun. Arman regulazioan hori da bidie juteko. Ze armen kontra bazoi ez, horma bat opakozu. Horregatxik oina zidie regulazio gehiago fuerteak ipintzeko, ja nok erosiko neuen armak. Ze armen kontran bazoi ez, ez da izango derreza. Ze tiroteo kamen beti egon die. Ni egona zen, bai, Virginien, Virginien gozan beste tiroteo bat unibertsitatean, hor izen zin 34 edo 37 hildeuenak. Baina oin arte ez dut ikusi movimentua koordinazioagaz Parlaneko modukoa. Eztabaida inoiz baino piztuago dago? Ba, nik oin arte inoiz ez dut ikusi hainbeste presinue. Bai, da horregaitzi pentsaten dut, ikusko gu oin elekziotan, ia bideo nati badoiezie. Zuekin orain Jorge Korbato, erriflearen nazio elkarteko kide arroa da. Gurasoetako bat kubatarra du Jorgek, baina bera 100% estatu batuar sentitzen da. Armak ekoizteko lantegi bateko jabea dugu. Soinean armarik gabe deseroso sentitzen dela dio Jorgek. Armarik gabe basoaz, zerbait falta zaizu? Yeah, son tantos años ya. Me siento no desnudo, no que, ay Dios mío, pero muy pocas veces que la dejo se me olvidó. Me siento no incómodo, pero como que se me olvidó el teléfono celular, concho, y se me llama alguien, esa llamada no me va a entrar. Zenbat urte eman dituzu armarekin kalean eta zenbatetan erabili behar izan duzu? Una vez solamente me sentí que posiblemente estaba yo en peligro. Era como la 1 de la mañana en un trabajo que tenía yo y estaba vacío, era un barrio más o menos, en un hospital aquí en Miami. Y yo veía que un hombre venía de un lado raro y es que se ve. Y yo le dije a él, dime lo que quieres decirme desde allá, dímelo desde allá. Y entonces el tipo seguía avanzando y en ese momento fue que yo puse la mano así nada más y le dice, hey, I'll fuck you up, que vulgarmente lo siento, dice, te voy a desconectar, te voy a joder. Y el tipo paró. Eta instituto batean tiroketa baten berri duzunean, zertan pentsatzen duzu? Para mí, como usted dice, es negocio, es parte de mi niñez, es parte de algo que es muy natural y normal para mí, pero yo soy padre, hermano, hijo, y para mí yo sufro tanto como cualquier otra persona puede sufrir cuando uno se entera de algo, de una tragedia como la que me has mencionado. No me siento culpable porque las armas mías no... Yo no voy a matar a nadie. Holako tiroketa traumatiko baten ostean, zure pasioa eta negozioa arriskuan ikusten dituzu? Lo que veo peligro es... Yo no creo que van a eliminar las armas de este país. Son 400 millones de armas registradas en el país. Ya eliminarla sería algo que creo que no va a suceder. Armei diezun pasioa zuri aitak pasazizun. Zuk seme alabei pasa diezu? Mi hija un poquitico. Ella sabe disparar. Yo la llevo al campo de tiro de nosotros aquí y ella la pasa bien. Y trae una amiguita, un amiguito y pasamos una tarde bonita. El último día de los padres. Ella dijo, Dad, quiero ir al campo de tiro contigo, pero yo sé que el día es para ti, pero no te molesta. Y yo, come on, vamos. Y eso es una memoria y tomamos una foto y eso para mí es por siempre. Eso lo va a tener por siempre. Alaba lehen aldiz armarekin ikusi zenuenean, zer sentitu zenuen? La única cosa que pensé yo, me acuerdo muy perfectamente, es que esté segura, que esté safe, que aprenda a utilizarlo, que no accidentalmente. Eso fue lo único. Pasar esos pasos, esa instrucción para que ella entienda la responsabilidad que ella carga en esas manos en ese momento, que es un accidente puede matar a alguien. Motxila eta identifikazio txartela, hauek dira zuen semearen institutuan tiroketaren ondoren ezarri diren segurtasun neurrietako batzuk. Bai. Ikusi daixen barrun zedorizun, polizia ikusi daixen, armaita ezer ez dagoela. Da hau, estudianti izen bida bakarrik da, bertako institutuko. Bestelan, ez lehizu sartu. Ipestot honek ingo txuela ja, seguramente, fijo, urrengo urtin bebai, eta seguramente beste eskola batzutan bebai. Segurtasun neurri hauetaz gain, okerezpanago zuen institutuan
bueno, urtetan egin dira simulakroak, ez? Bai. Tiroketa bat egongo balitz moduko simulakroak. Eta horrek esan nahi du, tiroketen aukera mai gainean dagoen zerbait dagoela. Bai. Eskola danetan. Ez hemen bakarrik danetan. Ja. Da ez bakarrik institutun, beraueko mailako me bai. Zer erakusten diete umeei? Erakustotze, olako pasako alitzake, zerein, maia azpire sartu, liburu eta motxila burun aurrin ipini, da gero eskolasko trasteru dauke, trasterura jun, maixuei pasilora jun, atizarratu, da bat, euren bana ze gauzain bidan, etxutxua, erakustotze. Da hau izetna, pestot, sigureztaki, baina urteroku, pestot urtin baten minimo. Baina zemik segulu ez tozte galatu ezebe etxatornani, hau ze gaitik eitxeu edo hau ze, totalmente asumido, normalizado, ezta? Horrek enbidile, da umetzatik. Goizero umea motxila honekin irtetzen dela ikusten duzunean, beldurra sentitzen duzu? Tirote uno ostabe eskola zizin juten, lehengutan, ostabe pensten aban, haber, zemi ikustotan. Ze beste tiroteo bada oso, oino fresko guen tiroteo, handik iruazta. Osta bat izanin, zazo baten pentsa gendun, mitxu, hemen izto nik mutile eskola, da haber ez duten ikusten gehiago. Baina gero, tempoiaz astu itzen da portxu, eta gero normalizatu itzen da, baina lehengutan bai. Mochila antibalas, las venden. Y tengo amigos que las compran, porque dicen, ok, aunque no quiero como alimentar ese miedo, a la misma vez, si eso me da, así sea 1% más de probabilidad de que mi hijo no muera, yo voy a comprar el bulto antibalas, la mochila antibalas. Qué tristeza, un niño de 6 años con mochila antibalas. Zure alabaren eskolan tiroketen simulakroak egiten dira? Prestatuta egoten dira horrelako kasuetarako? Se hacen simulacros de tiroteos, sí. Nos avisan a los padres, le avisan a los niños, los practican varias veces al año. Y llega a casa y nos dice qué tienen que hacer. Y eso me rompe el corazón, porque una niña de primer grado, una niña de kinder, no debería saber cómo defenderse de alguien que venga a matarlos sin razón. Hona hemen Andrea eta Andrew bikotea. Institutuan ikasten ari den alaba baten guraso kontzientziatuak ditugu. Ama Venezuelan jaio zen, aita irakaslea izan zen. Egunero kezkaturik bizi dute alaba eskolara joatea, agian itzuliko ez delakoan. Pentsatzen ari dira izan ere, estatu batuetatik alde egin, eta armak ohikoak ez diren beste edonon bizitzea. En Venezuela, en el momento que salí, estaba empezando una revolución política que no tenía buena cara. Y me vine, yo sola, a buscar una vida nueva. Segurtasun bila ere etorri zinen Ameriketako estatu batuetara? Sí. Eta hemen aurkitu duzu bilatzen zenuen segurtasun hori? Aquí tengo seguridad relativa al estar en la calle, al saber que la policía está a mi lado, al saber que si yo salgo como mujer sola en las calles de noche tengo más seguridad de la que me daba Venezuela. Lo que no tengo aquí es seguridad por mis hijos, porque todas las semanas hay un asalto en un colegio, un tiroteo en un colegio, niños pequeños, niños de bachillerato, niños de todas las edades, sin razón, sin motivo, en todos los estados, en todos los niveles socioeconómicos. Y hasta en el mismo colegio de mi hija, que es un buen colegio, está categorizado clase A, uno de los mejores colegios de toda la ciudad. Y con todo eso han habido amenazas, lo cual no lo entiendo, pero es una realidad con que uno tiene que vivir. Entonces las opciones son mandar a tus hijos al colegio con la posibilidad de que algo de esto pase, o dejarlos encerrados en sus casas. Y no entiendo por qué mis opciones son mantener a mis hijos encerrados en su casa o exponerlos a que quizás
algo pueda pasar en el colegio. Alaba eskolan uzten duzun bakoitzean, pentsatzen duzu, gaur izan daiteke tiroketaren eguna? Todos los días cuando la dejo pienso, espero que regrese, espero que no llamen, espero que esté todo bien. Kezka hori zergatik uste duzu dela, non dago arazoa? La raíz del problema es totalmente política, porque este es un país donde la persona que tiene más dinero puede comprar más medios de comunicación para ser elegidos. Las compañías, las agencias como el NRA, donan muchísimo dinero a los candidatos. Entonces, esos políticos hacen las leyes para favorecer a esas instituciones. Parklaneko institutuan izan garagu. Nola gogoratzen duzu otsailaren 14ko tiroketa hura? Me da tanta tristeza que estos niños tengan que pasar por algo tan doloroso desde tan jóvenes. Me da tanta rabia saber que esta no es la primera o la segunda o la tercera vez que pasa. Esto viene pasando desde Columbine, esto viene pasando desde hace 10 años. Y cada vez que pasa, los políticos dicen que mandan, que van a orar por las personas que han sufrido. Pero a mí no me interesa que la gente se ponga a orar por las pobres víctimas. Yo necesito que hagan leyes para cambiar lo que está pasando, porque tú puedes orar todo lo que tú quieras, pero si las leyes continúan permitiendo que niños puedan ir a comprar un arma y matar a tantos compañeros del colegio, ya no es tristeza, ya es rabia. Lo único que me da un poco de paz es saber que esos niños de Parkland ya todos son casi mayores de edad y están saliendo a votar. Y hasta que esos niños que están pasando por eso no lleguen a ser los adultos de mañana y ellos mismos elijan a los representantes, yo creo que esto no va a cambiar. Parklaneko tiroketaren ostean, mahai gainean jarritako konponbidetako bat, izan da irakasleak armatzea. Zu irakasle hori bezala, zuk zer uste duzu neurri honen inguruan? Yeah, I think it's a very bad idea. Oso ideia txarra iruditzen zait. Ez dugu eskoletan arma gehiago nahi, arma gutxiago nahi dugu. Ezin duzu eskola gerra eremu bilakatzea ekarriko duen araudirik eskaini. Alegia, proposatzen duten hori haserrea eragiten ari da. Ez da irtenbidea. Zu irakasle zinenean, ez duzu uste armatuta egonda, tiroketa bat ekiditeko prest egongo zinatekenik? Ez dakizu, ezin duzu horren zantzurik izan. Arma bat baduzu, ustez norbait gelditzeko gaitasuna duzu. Baina nire iritziz ondorio negatiboak, positiboak baino gehiago dira. Baina edozein lekutan gerta daiteke, kontzertu batean, tokiren batean afaltzen ari zarela, seme-alabak eskolan daudela. Horri buruz asko hitz egin dugu gure seme-alabekin. Haiekin ere honi buruz hitz egiten dugu. Ezin dut imaginatu nire seme-alabak eskola publiko batera bidaltzea denbora kontua delako, halako zerbait gertatzea. Hitz egiten dugu Europara joateko aukeraz, Kanadara edo armak herritarren eskura ez egoteko legeak dauden beste norabait. Halako egoera batean izateko aukera matematikoki txikia da, baina guraso bezala ardura handia dugu. Agian Ameriketako estatu batuetatik alde egin beharko dugu. Maybe to move, to leave the United States. Gertatutakoaren ostean, pentsatu duzu Euskal Herrira itzultzeko aukeran? Ez. Nahi txio pasau hemen, ni stopestan hemen baino eskola seguruarik dauenik. Gure puntu da, que hainbeste bir pasau da, ja ikustu normal balitzek elez. Iulu xeda, ez da. Un tiroteo más, vale? Oingun, en vez de telebizioan ikusi biherrin, ez da indun pasau da, Connecticut, oin pasau da, etxin pasau da, baina pasau da,
semista hil, hori hotxe diferentzitzela da, ez da, punto de inflexio, semista hil, entonces gu bizimodu segidu itxeu. Oin, semidi hil bada, edo hiltzi izango balitzako, orduan bai, orduan nipestu kambixu gupet diferente ingon, klar, baina hori momentu gego, pasar de hoja y aurra, otro tireteo más. No one needs anyone, they can just pretend. John is an American. I'm afraid of Americans. I'm afraid of the world. I'm afraid I can't help it. I'm afraid I can't. I'm afraid of Americans. I'm afraid of the world. I'm afraid I can't